Hirugarren postuan, tabernak bakarrik dauden kalea. Mota eta itxura guztitako kartelak pintxoen erreinuan. Eta ez da gutxiagorako horietako kale batean tabernak ikusten baitira soilik. Baina denera, zenbat ote? Hemen kale hortan ja 50 daude eta... 40 inguru taberna edo daude. Ba... 30 bat edo izango gara, ez da egit. Bixa kalkulatuta... 32, 30 gutxi gora bera. 40 bat edo jatetxeak kontatuta. Egia esan, Fermin Kalbeton kaleko taberna kopuru zehatza ez dakite. Baina asko direla bai. Zergatia ordea, hori bai daukatela argi. Toki ona izan delako, beti Kalerik zentrikuena da. historikoki transito handiko izan delako. Uste beti izan dela punto neurologiko bat, komertzioak eta betidanik hemen ubikatuta egon dira. Horrek azkenan jenderak hartzen du, turismoarentzat ere ona izaten dalako toki berean dena konzentratzen. Tabernak hartu dituzten nahi nupertxatu ez, komertzioen ondoan egotea beraiek bilatu dutela. Jende guztia ateratzen den lekuan. Ambiente gehien dagoen zona da, betidanik ez gaur, Dela 30 urten egoen hemen da orduan ebazekoen horrela igoltxo. Azkenian tabernak iregeitzeia jendia dagoen lekuan. Halaxe da, Donostiako bihotzean dago, eta horregatik prezioak ere ez dira berdinak izango. Aldizarrean mantentzen da. 20 zentimo gora bera, danek prezio berdina dauzkotela. Izango ditu desberdintasunak, ez? Esango nudik antzekoak eta ofertak eta gela hemen hasten diak. Hiriaren erdi mailai begiratuta, nahiko antzekoak dira. Leku merkagoa daude, kanporago juten baldin bazea. Herriakin konparatuta esaten duen pixka garestizio dala, baina... Bueno, izan daiteke. Garestigo, zentroa juten baldin bazea, osake normal. Entzun duzue, Alde Zaharrak ez die prezioi eragiten. Kokalekuak ordea, ederki eragingo du San Tomas eta San Sebastianak bezalako egun seinalatuetan. Taberna asko egotearen arrazoia hau ote? Keba, hori da propaganda, Donostiantzako, baina tabernan ez doa hola gora bera hondik ikusten, Ni uste ez. Azkenian tabernak urte oso aguantau behar dute. Egun puntualak dira, baina batez nik uste turismoa dela hemengo sustapena. Egun honak izateia tabernentzako, baina ez dira nahikoa. Nahikoak ez dira izango, baina Fermina egitek ere lagunduko du. Baldakizu zer den hori. Beti txikindadiz beti saltzan, poteo egin behar da, taberna guztia bete behar ditugu, eta ez da gizet. Bueno, izan daiteke. Ez, izan zan moda bat bezala. Txikitoa, ez? Saiatu behintzat, alde batetik bestea bukatzen. Baina ez dakit norbait lortu duen. Ez da lan makala izango ez. Zu ausartu altzara? Batzuk bai, baina guztiak ezin izan dut. Nire gertutako norbait saiatu da eta uste lortu duela, baina... Oain ja daukaten handiakin gerozta gutxiago. Suposatu nola bukatzen duzun. Ez, baina, saiatu gaitezke edo, no?